karameloak etortzen direla, eta karamelo bakoitza kolore bat du. Baina, hasieratik sartzen direnean, txuriak dira danak. Pakete barruan kolore hartzen dute. Ez dira zute sinisten, ikusi hau. Begira, Arkatze-erdia sartzen dugu eta ea zer pasatzen den oraingoan. Beste aldetik ateratzerakoan, beltza bihurtzen da. Zergatik? Esan dizuet paketea magikoa zela. Berdina egiten badugu beste alderaka, horia bihurtzen da. Pixka bat azkarrago egingo dugu, guazen. Sartu eta beltza. Atera eta horia. Han, hau izan da gaurko trukoa. Musu hori bat eta bihar arte.